Gurasonean bizi nintzenean, ez nintzen sukaldean aritzen, eta amak beti berdina jartzen zegoen. Baina patatak, xerran, salada, babarrunak, hanik esaten nion. Ama, sukalde honetan magia falta da. Jamonarekin ere berdin, kroketak eta kroketa. Arandano mermelada bat, edo menta olio bat betiko dilista aspergarri hori, ez? 21. mendean gaude inesi. Izebak pasazion bai, familiako errezeta liburua. Baina nik benetan YouTubeen ikasi dut. Asia sukaldaritza, Nouvelle Cuisine. Gero esperimentuak egiten dut hemen sukaldean. Mango eta roqueforten panadak, marrubi risotoa eta antxume musa bezalako olako harribitxiak. Errezeta prest daukadanean, kuadrilla osoa gonbidatzen dut eta elkartean goiz osoa pasatzen dut beraientzako bazkari bat prestatzen. Ez diet ezer kontatzen, ni beraiek pozik jaten ikustarekin nahikoa daukat. Oain lagun batekin hasi naiz etxeko bermuta prestatzen. Txakolinarekin, probatzeko emango dizut. Trokesitua, hori. Ezamilu pixka gutxiokin hobe, Zer da hori, jate komo? Bueno, bakizu, urtean behin, asko jota, Lau da, Lau? Hori, lau urtetarako, karduzitate oso dute.